Oin itxen dugu, neska eta alkarrekin itxen dugu, baina gure eporan mutile bakarrik itxaitzen. Orduan ezagun erutu Ez, orduan ezagun neskaik, Mutilak eurak itxeun afaixe, euren zeretik eta ez, oin neskak. Lehen hau ez, ez da, Mari Carmen, ez. Baina gero ez dakit urten baten, igual detzek isen inok ez trikitixai jotzen, espandero jotzen zer, orduan edadeko neskei eskatu jakuen, basek iselako. Ez dakit, enabil ez dakit ze urtetan, Eta hortik aurrera bai hasi zen eskatu urteten, baina eskian. Eta gube eskian ja ez da dudau behitzen danok urteten dozuenik, edadeko danok urteten die eskian. Nobedadi izan zen, plazan, hasieran mutila bakarrek agertzen denean plazan, mutilen arteak gengo zela elitani, eta hoxe izan zen urte hartan nobedadia. Dantzara jun aurretik plazara, bat ematzuk erakusten duzko dantzan ez, eta itxintxugu juntaitza batzuk dantzan ikesteko, eta orduan faten gare danok mutil da neska, faten gitzen danok mutil da neska hasieran oto gintzen geldi, ikusten mutilek zela ikeste zaurien banakoa itxen, daurrezkoa itxen, eta gu gero, dano batera itxen goen, harin ginen eta fandango ikasi. Eta nik uste dut izan zela, begira gengo zen lehenengo ensaioan obigarrenian, ez dakit, ondokoa ikomenta, nipe ikasiko nauke, ni behurtengo nitzake plazara, dantzara. Eta nik uste dut izan zela, ni baitxa. Eta biri sartu jako hor behita behi hartian, da baietz, kupe dantzain bibla, eta burrengo ensaioan esanen gauen, kupe bibla dantza. Hor sartu zen beste abaida txikitxo bat, baina garaizien egon zana. Neska zelan jantzi. Eta lehenengo urtien alabiek eta urte horien baserritar, baina ez baserritar gizonezko. Baserritar jantzitza. Beste neska da namoruan gengo zen, baina hasieratik plazan. Esan batzuk hori, ondo ikusten zaurienak gupe dantza itxea, baina igual etzien atrebetzen azkenean inok etzaben ondiokan dantzain neska izen da eskoitzan orduan, bat ematzuk etzien atrebiru, beste batzuk igual simplemente etzielako abilak dantzan, erabaki zaurien nahikoa zeukela harinen eta fandango ikestiakin, eta punto, etzaurila sartu gura olako bestelako. Eta mutilak danetik egon zan egitza zan. Bat ematzuk bezoskuan ez errezan, ez dakit, ondo pentsauko jakuen edo ez, etzien sartu. Beste matzui ondo pentsau jakuen. Inok zaskun esan, bravo, ze ondo, danlako iketzan egon, Baina, eta beste matzui itxakuen guztau. Bape, eta ezin dozu dantzain, ze hau mutilek itxen dago bakarrik, daneskek ez dozu egin sekula, eta izan egon zien pare baten zaio nahiko gogorrak. Aldi, horretzen lehengon zaioan, helik eta bisok aldin gauen zaiotik. Ez gauen ulertzen, zela jarri alzien hola, mutilak, ez gauen ulertzen zeatik. Zeberak zatizuzkoen, baina hau mutile bakarrik itxen dago, lehen soldauskara juten zienian itxen zan, Santagedan asunto hau itxen zien soldauskara jun bizien mutilek itxen zaurien, da hortarako itxen zan, da mutile bakarrik. Eta guk esaten gotzen, eta zu soldauskara jun bizala, eta ez, orduan ezin zupez. Baina, bestela gaur egun neska eta mutil juten dira soldauskara, portan gupein alko. Ezin duzuena da esan, etorri gurekin, trikitixa eta pandura jotzen daki, nik ez, baina bat ematzen neske basek iselako, ondo tortze jakuen, ez? Trikitixa eta pandura jo, jente gehiago itzen kantuan da juteko, baina gero plazan dantza ez, dantza gukingo. Eta egon zien pare baten zaio, apurra burrokain bierri zen gauenak. Baina, gu dantzain bigauen eta dantzain bigauen. Eta gu bezuti jartzen gitzen dantza ikastia tokatzen zanean, da bukaerako itxusien, da punto. Azkenean erabaki egonean eriketanik, guk dantzain biu, alkarri esaten gotzen, eta zer, bakarrik banakoa ingu, edo
edo peina zitxa, Susa sarrena eta ni gaztina, eta pixo beltze zurten biga, edo apuran noraino, ez? Noraino inda, noraino, baina, bueno, ikusitxa, azkenean lortu gauen dantzaitxia, eta ikusitxa horia taldia bentzadia onartu zauriela, ez gauen forza gehiagoan asuntua, porque esan gauen, berrandiokan, ez tozkuen itxibihar, ez tozkuen itxibihar, baina bai asuntu asko gaiztotu bidan, eta gero azkenean, da egun batzuk ondo pasetako baitxa, ez da, orduan ez, gukin gauen banakua, baina ez arroizku, ez desafixo, ez banakuakin da posi gainera banakua itxiakin. Gupe, esan gamoenian, gubetxea fangitzen da, hau eta pentsau du tantza itxia, eta ze pentseta jatzu, porque ikusitxea jente bat egitxako laguztau esan gamoen. Gaizki biliko tegare, ez da gitz, ze, eta etxian, por supuesto, inkosatik ez tozu egin behar, karo, etxian bezetan bitzu, Baina, karo, gero etxekoak azten dien komentetan, bate beste, eta ni bakordatzen az, txistua urte hartan, zan zeben, ez potzue, benetan kapasa baldin ere esateko ez totzuela izten dantza itxen, topatzeko beste txistulari batzuk. Ez dauke deretxo izuei esateko ez dantza itxeko. Orduan, nik akordatzen az, ezagunak eta txistulari izan artean, ez, familixakoak eta bar, eta ez potzue izten dantza itxen, topatzeko beste txistulari batzuk, guk ez dula joko. Torron bat danetik, jentia posizionatzen zan alde, eta niri itxa tokau gino bekalian, torri eta esatia, zuk ezin dozu dantzai, bolakoik etxaku tokau, ez da. Eta plazan txalo igual inzozkuen, así que igual gehiagotan, así que... Eta orduan beste txalo neskei etxeko egin sekula. Neskei kolektibo moduen, ontsa txalo danai pertsona moduen. Oso momentu... Baina urte hartan izan zan... Berezixen. Ba, ni ondo pentseta jat. Nik orduan bezetan hemen zaitxik ez dut fan bihar neskape, Baina ni ondo pentseta jat, neskap jatia. Dano diak intxua, porque oin ez die faten solda euskara. Orduan solda euskara fatezien. Baina oin ez die faten. Eta apur bat atento ibili gitzen urrengo urtean, ze pasako, eta urtengo ez di urtengo, danak urtengo di ez, eta bai urten ziren. Gu, ez dakiz eman ezka izango gitzen gu, bostola, bi bakarrik urten gauen, baina urrengo urtean ja danak urte ziren.